Hogei urtetan pentsatu zuen Amerikara jotzea, zeuzkan ondasun eta osasun pardel batean lotzea. Artzain lanetan 40 urtez destinua lakosea, orain badauka erretiroa, familia eta etxea. Euskal Herrirantz begira beti aparkatzen du kotxea. Ameriketan du bizileku, Ameriketa zimendu, alere ongi dakin non dauzka bere jatorrita mendu. Andreak dio amets txoro hau, aldendu zazu aldendu. Senarrak tinko erantzuten dio, neri ametsik ezkendu. Kotxea beti Euskal Herrirantz begira aparkatzen du. Bidaiatzerik ez duzu jada, gaixorik zauden ezkero, matrail dietan kolpetik hausi, zaizkio bi malko bero. Itzuli nahian, itzali behar, gauza gogorra da gero. Naiz berriz inoiz sorlekuraino, itzultzerik ez espero. Bere autoa Euskal Herrirantz begira uzten du gauero. Norantza utzi, borobila balur bira, edo nondikan heldu daiteke amestutako tokira. Berindaino etzen urrundu baina, beti itzultzen ari da. Zorionean amets zailenak egi bihurtzen baitira. Kotxea